Badu Bernardo Atxagak poema bat, Molotov koktelak aipatzen dituena. Uste dut, más o menos halako zerbait esan zigula aitak hemen Iruñan egon zenean duela hilabete batzuk, Mikeli eta Bioi, guk ez genuen ezagutzen Bernardo Atxagaren poema hori, hau guzti hau historia aurreko garai batean izan zen COVID baino lehen, eta baina bilatu genuen poema hori, existitzen zen, Molotov koktelak aipatzen zituen, eta oso irudi indartsu eta magiko bat konbokatzen zuen gure begietara, liburu honi hasiera ematen diona. Este es el breve poema, después convertido en canción de Bernardo Atxaga, que abre este libro y que inspiró, no el libro, pero sí el título del libro, con uno de sus versos, Cuando se encienden los fuegos. El poema dice, Gure herria andere zabala da, morez jantzitako andere zabala. Bere zainetan odola gasolinaz nahazten da, bere bularrak bi botil berde dira. Eta hoietako egun batean, suak pizten direnean, bere bihotza Molotov koktel bat bezala hautsi eta lehertuko da. Zenideok, ez dut zer esan, lagunok, anaiarrebot esango dut, nafarrok, eskerrik asko hemen egoteagatik, suak pizten direnean egiten zuen bitartean, egia esateko Mikelek ez du buruan beste inor estar espada zuek, hay que escribir siempre para los amigos, decía el autor de La Isla del Tesoro, y creedme si os digo que Mikel ha seguido este consejo del gran Robert Louis Stevenson durante la escritura de este libro, pensando siempre en vosotras y en vosotros. Eskerrik asko benetan hemen egoteagatik. Eta eskerrak baita ere poema batzuk irakurtzera etorri diren hemen lehen lerroko gure lagunei, ez dakit oso elegantea denik hori esatea, ez dakit oso sinesgarria den horrela esatea ere, baina ez dut uste euskal idazleen artean aukera egin ahal izan eskero alineazio oberik topa daitekenik. Oier Gidaren dago hemen gurekin, Edorta Jimenez, Arkaitz Kano ere bai, eta Jon Alonso. Garaienak eta abantaiatuenak euskal idazleen artean ez dute esango, baina inor ez mintzearren, sinesgarritasunagatik ere bai, baina Azularren hitzak erabilita bai esango dut denen artean buruzagi, kidoin eta kapitain izateko baituztela merituak. Nola lortu dugun hoiek ekartzea ez dugu kontatuko, baina bai kontatuko dugu zer kontatzen duen pixka bat suak direnean honek. Aspaldi kontatu nahi nuen zerbait zen edo baneukan itxaropena beste norbaitek kontatuko zuela. Baina ni irakurle nintzen bitartean, inork ez zuen kontatzen, eta ni editore izan nintzen bitartean ez nuen lortu inork kontaz esan. Nola baita esatean nire belaunaldi politikoaren kronika bat hau. Beste belaunaldi batzuk, 60, 70, baita 80 hamarkadan, kontatu dute, gertatu zana, eta gure belaunaldia honela suertatu da, nahiko agrafoa suertatu du. Nahiko agrafoak edo suertatu gara edo izan gara. Baina, une batetik aurrera, pentsatu behar duzu, haizu, beste inork egiten ez baldin badu, nik saiatu beharko nuke. Eta egia da, iratik esaten duen bezala, ez dudala idatzi bitartean, une bakar batean galdu, hemen zaudeten jende asko eta beste jende bat, eta horiek buruan izan zaituzte ala beti, ez nuen nahi historia hau kontatu nire historia zelakoan, nire historia baino zerbait gehiago zelakoan. Eta nire belaunaldi politikoaren kronika kontatzeaz gain, pues también he querido contar la historia de los amigos que he tenido en todos estos años, de las personas que me han acompañado en este tiempo, que hemos estado todo el rato juntos, de mi cuadrilla, de los que estáis aquí, de los que faltáis, y que realmente ha sido la principal brújula que he tenido. Este libro está dedicado, como sabéis los que lo habéis leído, a quienes dieron lo mejor de sí, dice, para mantener vivo el fuego que encendieron los que nos precedieron. Liburu honen dedikatoriak euskaraz horrela esaten du, gure aurrekoek piztutako sua bizirik mantentzen beren honen eman dutenei, kuadriako lagunei, eta bereziki Ibai, Aurken, Azpi, Kapota eta Biezmari. Lehen partea, poema honekin bukatzen da. Negu luze baterako sua ditzen da. Ez dut esango hau jolas modura hasi zela, gezurra delako. Ez dut esango gainera zer zetorkigun bagenekiela, gezurra delako. Ez dut esango zurrunbiloaren kontra egiten saiatu ginela, gezurra delako. Gainera zer zetorkigun bagenekiela uste genuen arren, zetorrenaren inkontzientzia heroikoak komarik aldatu gabe mantendu genuen. Irudiluke gure baitan kabitzen zen zu guztia ari ginela metatzen zetozen urte luze eta hotzetarako. Idatzi hasiera on bat eta hortik jarraitu.
Hori esan zuen Charles Baudelaire nik poeta guztien artean maiten dudana, Gaitzaren printzeak. Eta liburu hau idazten esertzerakoan ni horretan saiatu nintzen, nahi nuen hasiera on bat nahi nuen horrek animoa emango zidalakoan. Baina egia da, nik lehenago jakin izan nuela non amaitzen zen liburua, non hasten zen baino. Zen planaren oinordeko demokratikoa edo jaso zuen nire belaunaldi politikoa zenak. Eta horren aurrean ez dakit esatea badagoen altxamendu bat egin genuela. Baina bada egia altxatu egin ginela. Eta horregatik nire liburua hasi egiten da, norbait zutik jarri egiten da, norbait altxatu egiten denean. Un profesor de universidad me dijo hace más tiempo del que querría reconocer que de alguna manera todas las historias que se cuentan son la historia de Ulises. Alguien va a la guerra y alguien vuelve a casa. Henry Thoreauk ere esan zuen oso modu ederrean idaztera eseri baino lehen norbera bizitzeko altxa egin behar dela edo zutik jarri behar dela eta gero idatzi zuela. Ez zuen esan batzuetan idaztera esertzen garela norbait altxa egin zela kontatzeko liburu honetan gertatzen den bezala. Bai, liburuaren lehen poemak esaten du, historia ditzen da, eta la dio. Batzuentzat, Txabik eta Jose Antoniok informe txatarra idatzi zutenean hasten da historia. Beste batzuentzat, Gabriel gizonaren alde paratu zenean. Azken batzuentzat, David Bowie ilea moztu zuen egunean. Niretzat, historia hau, Txibi Euskal Jaiko sukalde zaharrean altzatu zen arratzaldean hasten da. Argiak azaldu ziren jabetiko lekua. Nazkata batzuei beldurra, edo biak batean, bat batin ikustean, argatiko loren txogorra. Egudian auto berdean, atxaldian, gorrian, gau partian berriz beltzez, betetako konboian. Paper bat izango bote, balakalasnikoa, urtean behin gertauko balitz, elitzakialako zama, baina unero azaltzen dira, ialeku berean. Nazkata batzuei beldurra, edo biak batean, ematen duten argia. Etxerat heltzerakoa. Nola hasi liburu bat ez da erraza galdera horri erantzutean, paisaiaren deskribapen ia mitologiko batekin hasten da esate baterako Las uvas de la ira, suspensea eragiten duen esaldia imposible batekin hasten da Orwellen 1984, personaia interesgarri baten agerpenarekin Raymond Chandleren esadi horik, are galdera zailagoa da ostera nola hasten den literatura bat. Guk zorionez, hemen gaudenok ez diogu horri erantzunik eman behar, euskarazko literatura hasita dago erantzun hori eman zuen egun honetan urriaren 14 batean, 1953an jaiozen poeta handi batek, Gabriel Arestik, berak hasi zuen sustarretik esango dugu iaia. Zenbat zor diogun euskalduno poeta horri ezin da hemen esan, zuk Mikel besteak beste esaldi bat edo galdera bat zor diozu, gaztelania esaten duena, hay algo más libre que un pueblo en armas? Bai, zer dago gauza libreagorik armetan dagoen herri bat baizik. Hori esan zuen gaur duela 87 urte jaiotako Gabriel Arestik. Gizontzeko eta andretzeko tenorea genuela esan zigun idazleak eta gizontzen eta andretzen lagundu zigun poetak.
Ni hainbat eta hainbat Euskal Herritar bezala, nire bizitzan hainbat unetan armetan egon izan naizen herri libre hori izan da, eta sentitu izan dut Arestik esaten duen libertate hori. Eta egia da nire liburuari, nire sentsazioa da une batean asko kostatzen zaiola hastea, baina Arestik hori aipatzen duenean une batean liburua zutik jarri egiten da. Nire belaunaldiak hori egin zuen unean, nik liburuan deitu diot erabatean, furakanaren furia. Ez da niri bururatutako zerbait, baizik eta agostixa hori laportutako zerbait. Editorean nintzenean dagoeneko konturatzen nintzen idazleak nahiko lapurrak direla, eta ez dakit hemendik aurrera esan beharko dudan, idazleak oso lapurrak garela. Baina egia da, nik kontatu nahi nuena kontatzeko edo gazte garaietako emozio horiek kontatzeko, ez zitzaidala liburu oberik, ez zitzaidala izenburu oberik bururatzen, baizik eta furakanaren furia. Gazte nintzeneko oroitzapenak gauza bitxia dira, niretzat ere bitxia izan da irakurtzea. Literaturaren zeremonia egin eta ikustean nola ordenatzen zijoazen. Ez dakit irakurleok, ez dakit zuek, ez dakit lagunok, nola sentituko zareten nire intimitate poetiko eta nire intimitate politiko horretan. Espero dut, batez ere ikusiko duzuela gazte bat, lagun batzuk egin eta beste batzuk galdu zituela, indar kolosalen kontra borrokatu baino, kolosoekin batera borrokatu zuen gazte bat, eta beldurraz pixka bat dakien gazte bat, beldurrazko pasatakoa delako. Beldurra, beste hainbat emozio bezala, emozio unibertsal bat delako. Eta Arkaitzkanok irakurriko duen urrengo poema honela deitzen da, erreakzio fisiologiko zenbait. Arkaitzen emango diot, pasota eskatuko diot gurekin igotzeko eskenatokira, eta bien bitartean esango dut baita ere, izan zela, neuk emango dizkiot eskarrak zure partez, persona askori eskatu die Mikelek laguntza liburu egiten zuen bitartean, eta Arkaitz esan da horietariko bat, eta orain esan duzun bezala berak irakurriko digu erreakzio fisiologiko zenbait. Arratsalde on denoi. Erreakzio fisiologiko zenbait. Karmina ahoan, ez beste ezpain batzuetakoa, zapore mikatz metalikoa, torlojuak zupatzekoa, adrenalina da epinefrina hutsa, bihotz taupadak azkartzeko, odolodiak uzkurtzeko, aire bideen gaitasuna haunditzeko, nerbiosistema simpatikoaren borrokarako zein iez egiteko erreakzioa handitzen du. Auspoa zulatu zaizulako susmo dardartia, airea kolpeka sartu irtenean, borondatetik haratago birikak zutan, inspiratu, espiratu, ito. Ezinezkoa da oksigenoa metabolizatu eta karbono dioksidoa kanporatzearen ariketa familiarra, asfiksia, hipoksia, apurka beldurra, panikora lerratzen da. Euri epel baten erdian egotearen jakite desatsegina, sorbalda, aurpegia, hankartea, besapea, zure azal infinitua, zu zaren guztia, inbaditzen ari den izerdia. Kloruroa, urea, amoniakoa, proteina, azukrea, potasioa, bikarbonatoa, hozte sistema primitiboa, beldurraren DNA sarkorra, diaforesia eta berriz ere nerviosistema simpatiko kabroia. Medularen bihotz geldotik gorputz adarretara doan arrisku mezua, beldur erantzuna, buruan izuikarak bata bestearen segidan pizten eta itzaltzen dizkizuna. Larria da, osorik nago, non daukat. Mugi naiteke, betiko da, mina, giza esperientzia guztien artean objektiboena, zeurea jasanezina, besteena, exageratua eta erlatiboa. Hobea den beste zerbaiten esperoan zeure buruak
emango dizun analgesia. Gorputza prest badago, aurki prestatuko da arima. Bueno, gorputzetik idazitako poema asko jasotzen ditu liburu honek esango nuke, eta hori bada zerbaiten sintoma, zainetan dabiltzan eta zainetan dauden poemak ikusi izan ditut askotan edo irakurri. Eta konturatzen naiz badirela bozgora irakurtzeko poemak eta gainera askotan irakurtzeko poemak, eta irakurri ala zentzu ezberdina hartuko dutenak, ez. Nik aurkezpenean esaten nuen poema hauek irakurrita batzutan sentsazioa zeneukala uholde bat bezala datorkizula zerbait, ez, alubioi bat, eta poemak esaten dizula apartatu zaitez, bestela harrapatu egingo zaitut. Eta ni behintzat alaxe irakurri dut poema bilduma hau. Badago esaera bat esaten duena, kontuz oso ondo egite dituzun gauzekin, ze bizure bizitza guztian ez duzu besterik egingo. Eta behin konturatzen bazean zerbait ondo egiten duzula, arrisku hori daukazu. Batzuk tenisean, eta beste batzuk editore gintzan. Zorionez, Mikelek topatu du beste zerbait ondo egiten zuenaz aparte. Ondo egiten dakiena, beraz, ospa dezagun, eskerrik asko. Hurrengo poema violentzia arratzalde bat deitzen da. Violentzia arratzalde bat izan zen, orduko beste asko bezala. Gazte bat, ilurren zegoen bigau lehenago etxera erretiratzean, hitzik gurutzatu gabe tirokatu zutenetik. Batzuek hilda zegoela zioten, hilzorian beste batzuek. Arrasto nabariak izango zituen bizirautekotan. Ibar osoko gazteak geunden bakoitza eskura zeukanarekin. Donibanekoek bolanderak, parte zaharrekoek zu hondar bat, aprendiz zirenek errodamenduak. Borrokara etorriak ziren beste eskualdeetako lagunak, harrekoek abailak ekarri zituzten, atarrabiakoek susko trepetak, altxasukoek tiragomak. Talde berria ekarria zuten, herriberatik aragoko Ebro ibaiaren arrokoa. Hirian galduta zeuden, baina handiak ziren, ondo armatuak, ausartak. Kasko berria zeukaten beltziluna, arma berriak, laburragoak. Mapaini minoi begira talde handitan mugitzen ziren. Beldurra ematen zuten. Itxi genituen sarrerak, etxik antoiak aizezare zitezen, izan genezan babesa. Asko ginen, aurreko asko bezalako arratzalde hartan. Asko ginen, bereizi ginen, oi baino zabalago hartuz borroka zelaia. Asko ziren, beldurra ematen zuten. Geneukan guztia jaurti genuen amorruz, presaz, guda hori eta etorri beharreko beste guztiak laburrak bailiran. Hain luzaro borrokatu ginen, non urtaroak pasatzen ikusi genituen. Arnasten genuen airea eta zelai gaineko zerua osorik ke izan arte gudukatu ginen. Orduan, borrokaren orekak beti handienaren alde egiten duen une antzemangarrian erretiratu ginen. Korrika zetozen tira eta korri eta tira hartutakoaren ordain. Ostatu, portale, komun, sotoetara, beldurra ematen zuten. Lasaitasun fingitu, naretasuna izunean talde txikietan bildu eta berriz ekitearen aukerak baloratu genituen. Egin behar duenaren gogoaz, ekin nahi duenaren temaz, baina oreka, beti bezala, handieraren alde kraskatu dela dakienaren eskarmentuaz. Gutxiago ginen, batu ginen eta hoi bezala hartu borroka zelaia. Asko ziren, beldurra geneukan. Airean mindu gabe ere, haize sartu ziren berriz eta ostatuak, portaleak, komunak, sotoak eta gu geu ere errazmenderatu. Oraingoan, eguzkia aspaldi erretiratu arteko bake armatuan. Violentzia arratzalde bat izan zen, orduko beste asko bezala. Tatuaturik jaio denak zer espero du. Tabakoaren keak horitu nau. Anima tatua jakintalez gastatzen da. Ezin diogu ies egin batuari.
promesa eta gezur artiako izaldero bilo. Guada bilikak baino bihotz beltzagorik, gazte bati lagundu nion banku bat erretzen. Aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia, gazte bati lagundu nion banku bat erretzen. Aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia, txakurrek hartu ninduten tamenago gatiburi. Euren eskuzikin eta traketxetan. Gartziak Gutierrez kalezik inonetan, estatuaren estolderietan, aiztoz pistolaz, drogaz, beisbol makilez inguraturik, jazte bati lagundu nion berko bat erretzen. Aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia, gazte bati lagundu nion berko bat erretzen. Aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia, gaza eta harria bertzeik ez da beharrik bat, honetarako total, munduak ez du soluziorik, akabesterik ez inguruan, bakarrik ezin dut arnazazu, eta etnadetan batetan dudan indarra, elkarrekin lortuko dugu, eman diozaio urzu, mundu puta honi. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen, aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia, gazte bati lagundu nion banku bat erretzen. Aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen. Ez da erraza horren ostean hitz egitea, baina saiatuko naiz, hori eskatuko dizut bien bitartean gurekin egoteko. Zuri ez dizue kontatu behar, baina dakizuenez, gatazka politikoak ezinbestean izaten dira, politiko ez gain, gatazka zibilak, gatazka sozialak, gatazka humanoak azken baten. Ezin dugu esan oraino politika, eta hemendik aurrera gu politika ez baita besterik, ez bada gu, nor gara gu, zer gara gu, euskotarrak gara gu erantzuten zuen abestiak, eman daitezke beste erantzun batzuk ere jakina, eta ez dut, pentsatzen dut ez dela egongo erantzun bakar bat Euskal Herrian adostasunez erabakitzeko modukoa. Ezoikoa baita Euskaldunon gatazka azken baten ezin ukatu existitzen garenik, eta ezin ukatu aspalditik ez bada, edo betidanik existitu garenik nolait esatearren, eta hala ere, hemen gaude 2020an oraindik aklaratu gabe nor gara gu, zer gara gu hori ez. Egin dezakegu aurrera galdera hain simpleari erantzunik izan gabe, gutasunaren problema da azken batean gure ez. Baina horrek ez du esan nahi problema bakarra daukagunik, badagu beste problema bat gutxienez eta bestetasunaren problema izango litzateke ez. Ez baldin badakigu nor garen, nor dira besteak. Besteak existitzen direnik ere batzutan ez dakigu, baina pentsatzen dugu baietz, ze batzutan gu garela ez jakiteko modu nagusia izaten da besteak existitzen direla jakite ez. Halako galdera batzuk, nik uste dut halako galdera batzuk egiten zituela oso poema eder batean, hau bai ezaguna, 80ko hamarkadan Euskal Herrian ia zauri guztiak lubaki ziren momentu batean Bernardo Atxagak, 37 galdera egiten zizkion mugaz bestaldeko kontaktu ez ezagun bati. Mikelek Bernardo Atxaga parafraseatuz nolabait galdera horietatik batzuk kendu ditu eta 27 galdera egiten dizkio mugaz bestaldeko kontaktu bati, Oierrek irakurriko digun poema. 27 galdera mugaz bestalde dudan kontaktu bakarrari. Esaidan, zoriontsuak alzarete mugaz bestaldeko militanteak. Irauten aldu maitasunak sikiera militanteen arteko 25%, edo 20aren baitan. Ala hemen bezala mutu aldiraute postontziek, bihotz mortuak bailiren gaurik gau, amodio agortuak bailiren klandestinitatearen labirintuaren azken aurreko salan. Zuen erresumako lurraldeen artean baldago Nueva Bizkaia edo Bizkain Boulevard deitutako parajerik, ospelak aldira hango oianak,
ba al dago hipopotamus konpainiako jatetxerik, ez aldira biltzen kolore orlegiko tximeletak Irapuatoko aldirietan neguan ere ez alda han existitu goldorak bezala sinatzen zuen espioi bat. Esaidan, zoriontsuak altzarete, mugaz bestaldeko militanteak. Ez alduzue uze bateko karramarroekin ametsik egiten, eta angelu itxuekin, gurutze jantzirekin akordatzen alzarete inoiz. Nola Leonor Ladron de Guevara forentxeak, hil aurretik, Mukorex pastilla bat errezetatu zion, telefonoz. Mugaz bestaldean, frantsesek ematen aldiete babesa torturatuei. Ba al dago marrubirik. Arrain abisalek ba al dute aurre sentipenik sarekadez. Ba al dakite argiak eta ilunak diren ekintzak bereizten. Trena hartu eta egunaren transparentzian ezkutatu zen Jon Antzak, azken unera arte gorde alzuen, atxilotuko zutelako ilusioa. Esaidan, korronte zakarretan datza oreinen alabearra, badira portua sekula kausitzen ez dute militanteak. Katua sakatzea zari garenean, zertaz ari gara zehazki, bizitza oso baterako kondenaz, edo etxeko sofaan ferekatzen denaz, sinpleki. Otoi egiterakoan, gogoan izaten aldituzue Frantzia hegoaldeko lautada amaiezinak. Asko aldira, asko altzarete mugaz bestaldeko erresuma hartan. Egunero manifetan ikusten dudan jende hau, han bizikoa alkoa. Liburu honen markatu idazketa oso esperientzia intimoa izan da, jakina Mikelentzat, baina baita neuretzat ere, he visto como en el sofá, digamos, al lado mío, sentado junto a mí, Miquel entraba una y otra vez en la ceremonia de la poesía para escribir este libro. Compartimos desde siempre el amor por la literatura, él ha sido, como ha dicho Arkaitz, editor muchos años, ya lo sabéis, y nos gusta mucho leer, que es la forma relacional más importante con la literatura, y sé que él me creía cuando yo le hablaba de mi propio proceso de escritura, digamos, pero ahora sé que comparte conmigo la propia experiencia y que sabe que cuando escribes lo más importante es que algo de alguna manera se revela a través de una hendidura, aunque parezca un poco metafísico decirlo así, y que es la búsqueda de eso que se ha revelado lo que hay que ir haciendo, que uno se convierte, como decía Baudelaire, en medium de sí mismo para ir escribiendo, y que la diferencia entre escribir mejor o peor suele ser normalmente acertar en la búsqueda de esa verdad. Por eso ser sincero es ser potente, dijo el gran Rubén Darío, y tenía razón. Hurrengo poemaren egia, oiarek irakurriko duen ez da erraza, egiak normalean arantzak izaten ditu, gau bat ze luzea den, edo ze luzea izan daitekeen kontatzen du, zuek badakizu hori, polizia etxera etorriko den ez dakizunean, nirera etorri zirenean aur txikian nintzen, eta ez nituen espero, ez ninduten ni eraman, nahiz eta norbait eraman zuten, akordatzen naiz gauza batzuekin, salata batzuk, atea hori ere zirrikitu batetik bezala irekitzen, ez dakit ametsetan oroitzen dudan, baina amez gaiztozko gau eternal bati buruz hitz egiten duenez poema honek, horrela ditzen da, gau eternal bat. Gau eternal bat. Gau bat izan daiteke eternala. Gau bat izan daiteke 800 urtetakoa. Gau bat izan daiteke 24 fasetakoa. Gau bat izan daiteke amaigabea. Gau batean komunera joan zaitezke 27 aldiz. Eta belarria kanpoko ateari pegatu 72 aldiz. Gau batean begiak kliskatu ditzakezu. Kolibriak mende batean hegalak astintzen dituen beste. Gau batean ezin zenbatu ditzakezu
infinituak diren zure gelako pareten arrakalak. Eta banan konta ditzakezu. Zure izaretako 1280 zimurrak. Gau batean, zeure buruari konta diezaiokezu, sinistu nahi duzun guztia eta batez ere, sinistu nahi ez duzuna. Imagina ditzakezu segur asko biziko ez dituzun 4-5 bizitza posibleak. Eta behar bada bizitzera kondenatuta egongo zaren bizitza probablea. Gau bat izan daiteke eternala. Urrengoa non emango duzun, ez badakizu. Mikel ezagutu nuenean, berehala jakin nuen bazuela lagun bat Galizan zegoenak kartzelan, Ibai deitzen zena. Eta ezagutu nituen berehala berari buruzko historia batzuk, zuek nik baino gehiago jakingo dituzue. Jakingo duzue baita ere kontatzera noan egia den edo ezten. Banekien, estopa gustatzen zitzaiola, bi arraba zituela, ama ere bai. Eta orain badaukat bere argazki bat, ez dago bakarrik lagunekin dago etxean, argazki fenomenal bat, zuribeltzezko argazki bat, ez dakit nork pasazizun duela ez horren beste, eta etxeko egongelan daukagu, egia esateko han ageri dira Ibai, Mikel eta kuadrillako lagunak, eta zuei esan diezazuket delinkuente kuadrilla bat iruditela. Eta oso argazki polita da eta kariño handia diot, kamerara begira dauden guztien artean Ibaita gehien begiratzen dion eta zuzenen begiratzen dionaz. Eta badu halako itxuro bat, arrotasun keinu bat esango nuke, eta darama zigarro bat eskuan edo porro bat okerrezpanago, eta ez dakit berak ze pentsatuko lukeen esango banio elbakilla dirudiela. Tengo más de una historia sobre Ibai que me ha contado Mikel. Voy a contar una legal, en realidad no es una historia, me hace mucha gracia. Es un poco raro contarla aquí porque cuando la cuento fuera de aquí no está presente la persona que me la contó. Me la contó Iker Aiesa y me explicó cuál era el método para ligar de Ibai. Entonces me dijo, bueno, el método es muy sencillo. Tú estabas hablando con una chica, por ejemplo, no sé cuánto rato metiéndole fichas y entonces venía Ibai y le escupía a la cara y se iba con él. Entonces, este método de ligar no lo he podido ver en persona, pero espero verlo pronto y ya os contaré si es así como funciona. Liburu honetan badago poema bat, adiskidetasunaren gorazarrea da liburu hau, nik uste dut beste zeren gainetik, eta naitasunarena, eta badago poema bat Ibairi dedikatua, eta batzuk deitzen da, Mikelek irakurriko du. Egon ziteken ere, egon ziteken aspirentza dedikatua, egon ziteken kapotarentza dedikatua, baina poema hau Ibairentzat, batzuk deitzen da. Hil eta bizikoak diren borroka guztietan bezala, baziren haien gorputzutzarekin airea inguruan konjuratzeko doaia zuten lagunak. Ausardiaren indarrez ikusezin bihurtzen zirenak. Haragiaren hutsez zoria makurrarazten zutenak. Ondoan korrika egiterakoan adorea erregalatzen zizutenak. Suaren dirdiraren aurrean itzala luzatzen zuten. Beren baitan, ekaitzen ederra, lurraren indarra eta itsasoaren sakarra konteniturik zeukaten. Hil ala bizikoa balitz, eta nire baitan iragan latzorretara itzultzeko arrazoi bat bilatu beharko banu, koloso mitologiko hauen parean berriro borrokatzea litzateke. Pasatu zutenean, etxitzeko errantzidaten, eta nik hori ezin. Pistola hartuta ies, begin nuen. Izena maiz aldatu dut, emazte eta umeak galdutu, eta lagunak. Aietarik zenbait nire balde. Irukinen goizartan, ibaizik ez atxaldean, baina zinera. Hubek preso naukate. Andresiar batek etxean,
Ganbaran gorde gintuen soldaduen gandik. Tasperen egin gabe hil zen. Aizea ziztuka, hilobietan barrena, askatasuna bato. Itzalpetik atea gaitezen. Les alma éteignen chez moi, ils me disent les ignets-toi, mais je n'ai pas peur. Je repris mon âme. J'ai changé 100 fois de nom, j'ai perdu femme et enfant, mais je t'en l'ami. Je la France entière. Envions dans un grenier, pour la nuit douce à cacher, les Allemands l'ont pris. Il est mort sans surprise. Aizea ziztuka, hilobietan barrena, askatasuna dator. Itzalpetik atea daitezen. Esker. Badago liburu honetan poema batenetatik luzeena, eta ez dugu irakurriko zuek tormentatzeko, baina saiatuko gara aberrondo ateratzen zaigun. Poema bat pixka berezia da, abentura bat kontatzen du, espaziora egindako bidaia bat, eta esan dugun bezala, naiz eta pixka luzea den espaziora egindako bidaia ikuste dut beti merezi dutela. Poema hau Apolo 13 deitzen da. Helburua ilargira heltzea zen, baina horrelako amets batek dauzkan berezko zailtasunez gain, arazoak aspaldi hasi ziren. Aireratzean, pogo efektuak ignizioan, hainbat energia tankek parte ez hartzea ekarri zuen, baina hala ere, espazioratu ginen, beldurrez, bertigoz, ilusioz. Egungo alde lurtarretik ezinezkoa da kalkulatzea, ze distantziatara gelditu ginen. Hainbat adituren ustetan, 1973ko abenduaren 20ak eta 13ak eta 2006ko abenduaren 30ko 9ak eta 1ak bitartean, ilargitik 254,3 kilometrotara egon ginen. Baina guk, hainbatunetan, eskura ikusi genuen Framauroko inguru volkaniko selenita. Gero, leherketa gertatutakoan, bapatean, guztiz urrun ikusi genuen ilargiaren eremurik ederrena. Mito eta gaizki ulertu ugari egon dira leherketa gertatu zen uneari buruz. We had a problem here, esan genuen. Sekula ez genuen esan, we have a problem, necesitamos ayuda, ezin dugu. Baina ordurako ez duen axola. Hasieran, uste izan genuen meteorito batek untzia kolpatu zuela, baina ezen providentziaren istripua. Misio honetako gizon emakumeen akatsa izan zen, akats humanoa. Gure inguruko gehienak bezala. Oxigenoa zeramaten tankeak termostato batek kontrolatzen zituen, oxigenoa konbustiorako gas bihurtzeko, baina su ontzi berrien potentzia hasierako prototipoen 28 voltetatik 64 voltera igo zuten, eta termostato ez zegoen prest voltaje gainkarga hori jasotzeko. Horrela,
Gu ohartzeke temperatura igoera horrek bigarren tankeko aizagailuaren kableen tefloizko isolamendua galdatu zuen. Hasieran kortozirkuitoa eta azkenik leherketa sortuz. Ilargiaren alde ilunean zartu aurretik izan zen. Komunikazio guztiak eten ziren, eta badakigu lurrean uste unelatzak izan zirela. Baina ez dugu uste inoiz jakingo duzuenik, zer den 100 kilo erregai leherkari eta erreaktore nuklear txiki batekin espazioaren ezerezean geratzea. Ez dugu uste jakin behar duzuenik, inork ez luke ilargiaren alde ilunean sekula berriro egon behar. Horregatik gauero bizta altxatu eta zuen begi eta gogoak ilargira zuzentzen dituzuenean, lipar batez horretan pentsatu beharko zenukete gizalegez. Periastroa pasatakoan komunikazioak berreskuratu genituen eta plan berria martxan jarri, Aposeleniora heldu baino lehenxeago lurreranzko traiektorian sartzeko ignizio arriskutsuari ekitea. Ordurako, Aquarius ontzia utzi eta ilargiratzeko egindako Odisei kapsulan geunden. Gerora jakin genuen lurrean nazioarteko hainbat zientifikori laguntza eskatu zitzaiela, moduluaren askatzeak eta pizteak ekarriko zituzten pogo efektuak, turbulentziak, balizko kortozirkuito eta leherketak ekiditeko. Guri, une hartan axolastigun bakarra, lurra berriz ikustea zen. Gure aurretik Apolo lehenengoan hil ziren burkiden tragediak lurreko eta espazioko taldeetan erabakimen irmoa utzia zuen. Porrota etzen aukera. Lortu genuen modulua askatzea eta atmosferan berriz hartzerakoan ilargira heltzeko egindako ontziak su hartu zuen eta desegin egin zen. Odisei kapsulan zegoen ur izoztuak eta kondentsazioak ez zuen eragotzi motorrak berriz piztea. Baina lurreratzen maniobra bertiginosoari ekin genionean, oraindik ere, aginte modularen inguruko airearen ionizazioak sortzen duen belo beltzak komunikazioak eten zituen berriz, guri eternalak iduritu zitzaizkigun 4 minutu eta 7 segundoz. Lurrera heltzeko oraindik jaitziera azkarra eta arriskutsua geneukan aurretik, baina mirariz presurizazioak eutzi egin zion, eta atmosfera zeharkatu zuen zuzko bola leherkari batean heldu ginen Kantauriko itsas zakarrera. Beldurrez, bertigoz, ilusinoz. Misio luze eta zail honetan parte hartutako guztiok ezin dugu ahaztu aurreko eskifaietako Andregizonen sakrifizioak ekarri gintuela berriz, ametsek eta beldurrek antxaldatutako lurrera, eta horregaitik daukate gure bihotzetan betiko argia. Ez genuen lortu. Ez genuen lortu. Gure misioaren goiburua. Gure misioaren goiburua. Ez luna zientzia. Ex luna zientia. Ezagutza eta zoriontasuna. Ezagutza eta zoriontasuna. Baina bietan jarraituko dugu. Baina bietan jarraituko dugu. Beldurrez, bertigoz, ilusinoz. Beldurrez, bertigoz, ilusioz. Amets ederra delako. Amets ederra delako. Eta batez ere. Eta batez ere. Bihotzez maite dugulako. Bihotzez maite dugulako. Poesia gauza bitxia da. Zuk idazten duzu eta idazterakoan zure ahotsa bilatzen ari zara, baina aldi berean konturatzen zara, beste ahots batzuk agertzen direla zure ahotsean, eta are gehiago, konbokatzen dituzula. Esan dugun bezala, liburu hau hainbat lagunei utzi diete irakurtzeko, hoietako bat, Jon Alonso da, literaturak eman didan lagun maitenetako bat, eta poemetako bat irakurritakoan esan zuen, poema horrek, storytelling poemak badauka Gabriel Arestik itzuli zuen Hikmeten beste poema horren antza. Eta egia da, nik ezagutzen nuen poema, irakurritakoan asko gozatu zitzaidan, asko maite nuen poema, eta ez nengoen konturatuta, eta oraindik ere ez dakit nola agertu zen nire ahotsan Gabriel Arestik oparitu zidan Hikmeten poema hori.
autobiografia ditzen da Hikmeten poema, storytelling deitzen da nirea, Jon Alonsok irakurriko du. Storytelling. Lizarraldeko bi familiaren ondorengoa naiz, erdia Lizarrako judu, beste erdia edo 3 laurden arronizko hijito. Horren froga nire askaziaren 3 etxeberria horiek. Baldintza gabe maite ninduten bi amonak ezagutu nituen. Ni jaio orduko aitona bat hila zen. Maite ezi zaindu ninduen beste aitona gaztetan Guardia Zibila izana zen. Eta anaia eta bion gida izango ziren aita, ama eta oseba izebak izan ziren salbuespen egoeran kartzelatuak, jurramendin fasistek tirokatuak, Komisiones Obrerasetik kanporatuak, Nikaraguako Guardia Nazionalak metraiatuak. Fuerte Príncipe ikastola okupatu arte, bajera ilunetan, arratoi artean, euskara ikasten hasi ginen arrain gelatinaz egindako antigualeko fotokopietan. 11 ikasle borrokatan, insumizioaren sukarraldian, Euskal Jairen eraikuntzan eta Iruñeko eguneroko matxinadan usatua, hemen kontatu baino gehiagotan, jipoitua eta pertsegitua, egin ez nuen hilketa batengatik atxilotu eta kartzelatu ninduten, jipoi, asfixia eta eraso sexualen artean. Familiatik 100 kilometrora, FIE-Ziru erregimen militarrean segurtasun maksimoko kartzelara egotzia izan nintzen, errugabe ginela frogatu arte. Libre gelditurik, hauteskundetara aurkezten saiatu nintzenean, legez kanpoko izendatu ninduten, eta euskal kultura murgildu nintzen lanera, O Miguel Unamunokoaren biografia amaituta. Bikote idazle eta konprometitua ezagutu nuen euskal letretan eta enamoratuta bizitzeaz gain, gure aizpa hurbil eta beroarekin sexua eta amodioa partekatzen dugu bikote feminista gisa. Eta orain azkenean, hau guztia kontatzen duen poesia liburu hau argitaratu dut. Nire bizitzaren ondareari begiratuta, euskal ezkerraren lider berria izateko persona perfektua naizela otutzen zait. Hasieratik bukaerara egia den argazki hau ikusteko beste modu badago. Munduko lekurik privilegiatuenetako batean jaio eta bizidan gizon zuri bat naiz. Gaztetan bezain lerden izan gabe, alferrik galduta ez nagoena. Ilea galtzen hastearen trauma gainditu eta hain gaizki ere ez dut ikusten patilekin disimulatutako nire buru soila. Arazo fisiko nabarmenik gabe, mugikortasuna, mintzamena, entzumena, adimena, primeran dauzkat. Lentillari gabe, tapakubos batek baino gutxiago ikusten dudan arren. Gurasuek bultzatuta eta ordainduta nahi adina ikasi dut, ezkerreko bilangile humilek eskain dezaketen kulturarik zentzurik zabalenean, mundutik bidaiatzen, denetarik irakurtzen, museoak ikusten eta kontzertuak entzuten. Orain langabezian banago ere, 18 urtetatik etengabe lan egin izan dut, sarritan maite izan ditudan eta errealizatu eta sozializatu nauten lanetan. Antzeko baldintza batzuetan bizi izan den nire maiteak eta biok habitatzen eta erabiltzen dugun bankuaren den etxea galduko bagenu, eta lanik gabe jarraituko banu ere, senide, lagun eta komunitate baten koltsoi trinkoa daukat, bizitzeko beharrezko ez gain, maitasuna eta estimua ematen dizkidatenak. Alegia, oso jende gutxik dauzka mundu triste honetan nik adina privilegio, baina inguruko jende askok nire antzeko privilegioak dauzka. Twitterreko profilean, poteoko lanturuetan, galtzgabeko artikuluetan edo igogailuko ispiluaren aurrean esaten dutela. Zoritxarrez, errezago sartuko da aberats bat euskal prentsara, pobre bat gure komunitatearen jostorratz estuaren begitik baino. Eta bukatzeko eskatuko diot, liburu honetan Mikelek idatzi du, besteak beste idatzi duela, itsasoa infinitu ikusteko, zuekin berriz egoteko, eta nik esango dut baita orain Pitiren azken kantua entzuteko, eta emango bizkizuet horrekin eskerrak guztioi beste txanda egiteko.
Erramuko oroen zainezkara inoiz egon, baina zerran guri zer den txarra eta zer on. Estatuak eskalentzat bakarrizketa, ez urretarak izkoa da gure festa. Ondondoratua, txarto oratua, azturak badaki zein den gure autua. Gaua putzua badazin daiteke alda. Gaua xamurra bada, xamurren emalda. Aire garbila purra zigarroaren kea. Atxiki eta arnastu aski eta bakea. Egunaren nekeak kendu arren barrea. Imintzio xamurra bedi gure larrea. Eginaren ordainak sobera eske alda. Norberari berea leupezagun malda. Itxamurrez bilu ziegun ilunen kraka. Erantzi eta erantzi gauak arrazoi dauka. Erantzi hitzak eta erantzi atzaparrak. Jantzi denak antzi, erantzi hitza jantzi. Ispilua zuzatut gardena eta zintzo. Benetako isla da zure begien mintzo. Gaua putzua bada ezin daiteke alda. Gaua xamurra bada, xamurren emalda. Gaua putzua bada ezin daiteke alda. Gaua xamurra bada, xamurren emalda. Gaua putzua bada ezin daiteke alda. Gaua xamurra bada, xamurren emalda. Gaua putzua bada ezin daiteke alda. Gaua xamurra bada, xamurren emalda. Out of